Osakidetzak pertsonaren hizkuntza autua hartu behar du kontuan, berezko eskubidea errespetatzeaz gain kalitate asistentziala handiagotzen duelako. Orain kontatzera natorren hau, 1988 urtean gertatu zen, ni orduan medikuntzako ikasle nintzen 6. urtean, eta praktiken barruan tokatu zitzaidan pediatriako sailera joatea zainketa intentzioen unitatera. Eta iritsita konturatu nintzen, bazailan neska bat, antxokoan zegoena, 6 urtekoa, eta inorrekin hitzik esan gabe eta erdi bazterturik zegoena. Eta hurbildu nintzaion, ikusi nuen bere izena Ane zela, eta esan nion, kaixo Ane, egunon, eta batean begiratu aldatu zitzaion, irribarre egin zidan eta esan zidan, ala, zuk ni bezala hitz egiten dezu. Han zegoen txoko batian jarria, inork kasorik egin gabe komunikatu ezin da, eta bakarrik eta isolaturik. Garai hartan, gurasoen bisitak mugatuak zeuden eta eguerdira arte batzuen bisitarik izango. Eta goiza berarekin pasa nuen pixka bat, jolas pixka bat ere egin genuen, eta meningitis bat zuen ura sendatzeko bidean, eta hurrengo egunerako plantara joan zen, baina adierazten du pixka bat komunikazio ezintasun batek ez, eta euskera gabezia kasu honetan sortzen zuen egoera larri bat. Osakidetzan, euskara normalizatzeko dekretuak 15 urte. 2003 urtean, Osakidetzan euskara normalizatzeko dekretua onartu zen. Dekretuak prozesu planifikatua abiarazi zuen. 15 urte igaro dira ordutik, eta Osakidetzan diharduten hainbat profesionalekin bildu gara, euskararen normalizazio prozesuari buruzko euren bizipen eta iritziak jasotzeko. Osakidetza eratu zenetik hasieran oso erakunde txikia zan, bulego txiki batean ia sartzen zana, oraindik insaluten transferentzia egin gabe zegoelako. Garai hartan ez zegoen sendagilerik zekitenik euskaraz erabiltzen. Ni bakarra nintzen euskara erabiltzen nuena. Espezialistetan orduan zu bakarra etorri zinena. Bai. Hasiera baten bai dagie, ezakit, behar bada, ez zala oso nabarmena, batez ere ikustet paisaian lingustikoa ez oso nabarmena. Ikusten zen kartel gehienak ezaten zen ardera gutxian bakarrik, euskaraz ez zen gauza asko azaltzen. Eta egira, profesionalen arteko harrimana ere beti joera izan da gaztelera pasatzeko. Euskaraz egizan oso joera gutxi izan, hasiera baten. Orduan, leku hizkuntzaldetik arrotza den leku batera sartu zinela esan dezakegu, edo ez? Arrotza ez dakit, baina bai arraroa egiten zen. Orduan, egia da, orduan no zein da lehenengo bileak eta lehenengo gozak egiten kezkatuta pixkat, ez? Euskaren egoerarekin, eta gogoratzen dut bile horietan bai, botatzen genuela faltan euskara plan bat, ez? Ni garai hartan ez nekien zertzen euskara plan bat, eta kanpotik eta jende baten zakin eta esaten zuten Osakidetzak ez dago euskara plana, eta bai, falta motatzen genuen, baina orduan nik uste ere euskaraz bagenekienak, euskaraz egiten gaixoekin euskaraz hitz egiten genuela. Egia da, hiztun kopurua asko ze bajoagoa zela, euskaldun hiztunen kopurua profesionalen artean bajoagoa zen. Gure hausnarketa izan zen dekretu bat, proiektu bat egitea egingarria. Pentsatzen genuen dekreto horrek Euskal osasun sistema publikoaren kalitatea hobetuko zuela, eta baita ere herritarren hizkun eskubideak bermatuko zituela. Zentzu horretan gure idei nagusiak horiek ziren, eta ari horretatik hasi ginen eredua dekretu hau eta euskerazko planak osatzen. Hitz egiten ari gara 2003 urteaz, eta pentsatu behar dugu gobernuko beste zenbait erakundeetan aspalditik euskalduntze planak eta barrekuak bere bidea batzuk atera ez da, baina hor tartean zegoen Osakidetza, euskarako plana egiteke. Eta neurrien batean pentsa dezakegu egiteke zegoela erronka handi zelako. Azken finean, pentsatu behar dugu Osakidetza administraziorik handiena da, garai horretan 25
25.000 langile inguru lan egin ahal izan zuten hilero. Eta bueno, guzti hori antolatu behar izan zen Euskalduntze plangintzaren aldetik, ezta? Sortu zen teknikarien batzorde txiki bat, lehenengo ideiak proposatu zituena. Nik esango nuke ideiari garrantzitsuena izan zela osakidetzarentzat ahozkotasunean oinarritutako hizkuntz eskakizunen sistema bat. Beldurra zen, beldur nagusia normala denez, dekretu batek edo arau batek ia eragin ahal zuen osasun sistema hau osasun zerbitzu hau desorekatzea eta oztopatzea edo eragina ukitzea bere funtsezko helburuari begira. Hau da, herritarrei asistentzia ematea ahalik eta ondoen eta olako erakunde batek behar duen funtzionamendu egokian eta egonkortasunarekin. Euskararen erabilera normalizatzeko helburua zuen dekretu horrek eta lehenengo oinarriak jarri zituen. Dekretu honekin Euskara Osakidetzako Euskara Planaren lehenengo oinarriak onartzen dira, hor lehentasunak ezartzen dira eta bai zen neurri emango diren. Eta zeintzu dira lehentasun eta neurri horiek Euskararen lehenengo plan honek ekartzen dituena? Ezartzen diren lehentasuna gehien bat daude herritarrari ze hurbiltasun daukan zerbitzu bakoitzak, ezta? Horregaitik lehenetzi izan lehen arreta, lehen mailako atentzioa, bigarren mailan geratu zen espezializatua eta azken unitate administratiboak eta zerbitzu orokorrak. 2005ean, dekretuak ezarritako lehentasunak, helburuak eta epeak oinarri hartuta, Osakidetzaren lehenengo Euskara Plana onartu zen. Planak berez ekarri zuen lehenengo efektua izan duzan hizkuntze eskakizunak, lanpostu guzti ezaukaten hizkuntze eskakizun bat. Eta orduan langileak hasi ziren, enplegatuak hasi ziren egiaztatzen. Orduan azterketak egin genituen, milaka. Nik uste lehenengo planak batez ere aldatu zuela hizkuntza eskakizunen kontua. Hori izan zen nik uste Osakidetzan lehenengo aldia, bertako profesionalak entzuten hasi ginela, zenbait postutan lan egiteko hizkuntza eskakizun jakin bat behar zela, eta horrelako kontuak, eta orduan hasi ginen horrelako gauzak entzuten, eta nik uste hori izan zela lehenengo planak ekarri zuen aldaketa nagusi, ezta? Langileriaen artean bai, apur bat izua edo ekarri zuen, jentea apur bat egon zen, zer gertatuko da nirekin, mugitu ingo nabe... Ere bakarrak direnen gehien bat. Mugitu ingo nabe lekutik, ni inokeren hau mugituko, horra ziginen apur bat, ez bronka, baina horre apur bat eztabaidatzen gauzak. Da horren arabera, aukera zegoen, salbuespen askatzeko. Orduan ikuste dut, beldur horren ondorioz, jente asko eskatu zuen, salbuetzita egotea. Horrek eragin bat ekartzen du. Antolakuntza aldetik, eragin handia, ze ikusten genuen, horrela inoiz ez gara helduko helburu batera. Ze, ez dakit, osasun zentro baten, edo ospitale baten, unitate, lehentasuna zeukan unitaten batek, 160 eskatzen badaizute lehenetzita egotea, bazuk helburua, ez tozu lortuko pertsona horiek erretiratu arte. Dekretu eta gero, etorri zen lehenengo Euskara Planarekin aukera bat liberatu ahal izateko eta pixka bat Euskaraz alfabetatzeko. Zu izan zinen liberatu horietako bat? Hori da bai. Zergatik egin zenun aukeraketa hori? Begira, alde batetio beharra ikusten nun, nire aldetio, nire barruko gogo hori, eta beste aldetio baita ere, enpresak eskatzen dizu baita ere, gure lanean, gure hizkuntza aberatsagoa izateko, porque ez da kaleko hizkuntza, ez da etxeko hizkuntza, beste hitz batzu teknikogok erabili behar ditugu, eta idazteko garaiene beste modu batea idatzi behar duzu, behar hori ikusten zen. Eta beste aldi aukera ematen bazizu, pixka bat esan du, nik ere hobetu egingo dut. Jendearekin ez nun behar, euskaraz hitz egiten dut, baina gero, idazteko garaien edo beharra ikusten du. Duela urte batzuk ni lanean hasi nintzenean ordezkapenak egiten, jendea liberatuta zegoen jendea ordezkatzen hasi nintzen.
prozesu bat nola hasi zen, hizkuntza eskakizunen martxa guzti horrekin ere, eta ingurua bera ere nola pixkanaka euskalduntze ekarri zuen, ez? Hasieran oso bakanak, eta geroz eta handiagoa. Lehenengoa 2005an onartu zen, eta konparatuz beste administrazio batzuekin berandu samar etorri zen. Edo nola ere, nire ustez, lehenengo euskara planak helburu lorgarriak ezarri zituen, eta horrek lagundu zuen, lehenengo plangintzaldiaren amaieran, helburu horien betetzen maila, on samarra izatera. Osakidetzaren lehenengo euskara planak 2005-tik 2012ra iraun zuen. Azken urtean, planaren ebaluazioa egin zen. Ebaluazioan hainbat indargune nabarmendu ziren. Hizkuntza eskakizunen sistemaren ezarpena, plantilla euskalduntzeko ahalegina, errotulazioa, kanpainak eta komunikazio korporatiboa elebidunak izatea, osasun dokumentazio estandar gehiena ere elebitan agertzea, edo osatu berri aldizkaria sortzea. Hobetzekoen artean, lidergo sendoago baten beharra azpimarratu zen. Edozein modutan, ebaluazioaren ondorio nagusia izan zen, pazienteak beren hizkuntzan artatzeak, osasun zerbitzuaren kalitatea hobetzen duela. Lehenengo planaren ebaluazioaren emaitzak oinarri hartuta, 2013an bigarren euskara plana onartu zen. Lehentasunak zabaldu egin zirela. Hau da, primarian lehentasunak sendotu egin ziren, eta arreta espezializatuan hasi ziren lehenengo planean abiapuntu baino izan ez ziren unitateetan, helburu ambiziozuagoak bilatzen. Eta neurri instrumentalak behar direnez hori egin ahal izateko, derrigortasun daten kopuruak, portzentajeak handitu ziren. Zuek ze protokolo edo, zer da egiten duzuena? Zuek telefono hartzen duzunean adibidez? Bueno, nik lehenengo egiten dutena da euskeraz agurtzen dut. Eta nik telefono hartzen dut, esaten dut Osakidetza, bai egunon, jenteak euskeraz hitz egiten badozte, nik jarraitzen dut euskeraz. Beraiek erderaz hitz egiten badabe, nik erderara aldatzen dut. Hori telefonoz esaten dut, baina adibidez aurrez aurreko harremanetan, zen da... Bueno, eurak sartzen direnean, nik lehenengo hizkuntza beti egunon esaten dut. Eta eurak badakite ni euskalduna naizela, eta orduan eurak badakite ze hizkuntzatan zuzendu niri. Ainhoa, hemen arreta zerbitzuan lan egiten duzuzuk, eta arreta zerbitzuan, suposatzen dut, protokoloa ere jarriko duzuela martxan. Zein da zuek hartzen dituzuen irizpideak edo ze irizpide dituzue? Gu beti hori saiatzen gara lehen hitza beti euskaraz izan dadin, eta paziente erantzuten duen arabera euskaraz jarraitu, ala gaztelaniera bideratu. Baina printzipioz hemen jende askok euskaraz daki eta euskaraz. Nik adibidez urgentzietan paken nagoenen, umei normalen beti euskaraz egitzen da. Eta gertatzen dena da askotan, kanpotarrak ikusten dituzunen, kanpotarrak zurekin erderaz hitz egiten dute. Umeak euskaraz hitz egiten dut zurekin, eta ean artean, errumanieraz hitz egiten dute. Identifikazio sistema bat asmatu zen, identifikazio sistema bat herritarrak argi ikus ez ezaten lehenengoko momentutik zeintxo unitatetan izan zitezken euskeraz hartatuak eta zeintxo langileen aldetik. Identifikazio, beraz, kolektibo bat, unitateak identifikatzeko eta identifikazio individual bat. Zuk bezero asko ezagutuko dituzu eta badakizu ze hizkuntzan hartatu behar dituzun. Eta beraiek badute beraien hizkuntza aukeratzeko eskubide bat edo, registroan. Hori nola eramaten duzue? Nola egiten duzue edo? Galdetu egiten diegu, ze hizkuntzatan nahi duten euki komunikazioa Osakidetzarekin. Eta orduan, zuzenean, esaten dutzezu, ia zelan gure da bene biti berbaguaz, eta orduen ipintzen dugu euskeraz edo erderaz. Eurek aukeratzen da biena. Eta hori gero jarraipen bat badauka horrek, esan nahi dut, hori betetzen da? Bueno, ordenagailuan agertzen jaku ea handi bat izenaren ondoan, eta orduan badakigu pazientea euskalduna badan edo ez. Langilea identifikatua eta zeroa ere bai. Zeroa ere identifikatua dago. Amonatxo bat etorri zen larrialdietara,
hoxe ondo ezik aurketzen zalako, tal, eta historiatu ondoren joan nintzen adjunto baten gana, eta derrepentian nola berarekin hitz egin da, bai, ezken dependentzia dauka, eta ordu momentu hortan ni harritu nintzen, porque ni berarekin hitz egin da, historiatu nun eta inun garazoik gabe, baina, berak ez zuen lortu historiatzea, nire ustez, Andria euskalduna zen, euskaldunpetua, eta ez zuen erderaz hitz egiten, da gaina urduri zeon, eta momentu hortan dementzia eukiz ezakeen, baina ez aurrera eta hitz egiteko kapaza zala. Claro, horri hizkuntza arazoa daukagu. Bere hizkuntzan nahi hitz egin eta ezin zuen. Momentu hortan gaizki godenean gure ama hizkuntzara bueltatzen gea. Eta emakume honek adibidez, erderaz ezekin edo ezer gutxi eta momentu hortan, blokeauta zegoen, ez? Azken finean guk pazienteak euren etxeatan hartatzen duguz, eta beraz, etxe horretan maneiatzen den ama hizkuntza errespetatzea ezinbestekoa da. Azkenean, gu gara euren etxeatara, euren bizietara sartzen garenak, eta beraz, euren bizi baldintzak eta bizi normak errespetatu behar ditugunak, ez? Badau, medikuren maternaldune eta paziente euskaldun izan da, bai egia da medikoak esaten dutxela. Nik sentetzen dut, ez dakit erdera zingo txutez, eta pazienta moldatu egiten da, ez teko besterik, ez? Orduen, naz eta medikoak erdera zein, nik euskeraz jarraitzen dut. Eta bai, pazienteako elertzen dau, baina bai askotan igual guri egiten dozkoela begiradea, en plan, aportzibetori konplizidadea topetan edo... Euskaraz dakien horri, kasu honetan erizainarekin bilatzen dute, pixka bat... Bai, igual konfirmazioa moduen, medikoak esaten dagoena eta begituten gaitu, eta, bueno... Mota askotako pazientea ditugu, baina gure egunerokotasunean zaintza aringarriak askotan egiten ditugu, eta pazienteen egoerak oso larriak dira, azken bizietzaren azken etapan dagozen paziente asko ditugu, eta azken etapa horretan euren hizkuntzan, euren ama hizkuntzan komunikatu ahal izatea euren arreta daraman ekipoarekin oso garrantzitsua da. Azkenean horrek erlazio berezi bat sortzen dau. Gu etxe batera sartzen garenean, ohitura dago eta edadeko jenteak sarritan mediku egita esaten duzku buenos días, eta etxe batera sartzen zarenean eta euskalduna zarela konturatzen direnean, batez be jente nagusia, egunon bategaz sartzen zarenean, berehala hor sortzen den harreman horrek klak egiten dau, eta badirudi zera bide bardinean doazela. Mediku eta pazienten arteko arretarako edo erlaziorako hizkuntza berdina maneiatzea ezinbestekoa da. Bigarren euskara plana etorzenean, gizarte arloan ere, beste movimentu bat zegoen hezkuntza arloan ere, eta gero enpresen arloan ere. Lamunduan ere, orduan, Eusko Jaurlaritzak eta Euskalitek ere egin zuten lana eredu bat eukiten, da bikain eredua ateratzen, horrepe lagundu zuen. Zegaitik, Osakidetzak erreferentzia modura hartu zuen. Eta bigarren plana egiterako orduan, apur bat antzerako egin zuen. Orain konparatzen badituzu, bikain eredua eta bigarren euskara plana oso antzekoa dira. Eta bageunden erakunde asko bikain ereduarekin lan egiten. Orduan guretzako izan da errezagoa. Da ganera, ez da bakarrik kasu horretan bikainek, ez da bakarrik figatzen perfila, derrigortasun data, bai, hizkuntzaren kudeaketa bai, irudia, harremanak, barne harremanak, kanpo harremanak. Bigarren plan honetan, arreta handiagoa jarri zen langileen trebakuntzan eta prestakuntza iraunkorrean. Formakuntza, bame guztiok jasotzen dugunez, saio klinikoak, kurtsoak, eta residentean sesio orokorrak edo, orokorrean gazteleraz. Badauz kurtso batzuk eta badirudi begoal gerotak hau bi hizkuntzatan egiteko aukera moten dozkoen, orduan zuko ipinten dozu zure preferentzia eta nik euskeraz jaso doaz batzuk, baina egia da formakuntza gehiena gazteleraz dela.
eta gero bai ja maila individualean, ez, azkenean gure egunerokotasunean gauz adjunto bategaz, mediko espezialista bategaz, lanean. Eta orduen, adibidez, hematologia oso zerbitzu euskaldune da, orduen, segun norek nogaz hauzen, gai euskeraz edo dago. Badago formazio bialdietara. Nik maten diot hainbeste praktika eta hainbeste klase hemen gure zaintza intensiboko unitatean, eta ikasleak erakutsen didate. Nola erabili, nola ez erabili, zein akasak ditut, eta, laguntzen dizute gauzak menperatzen. Laura, en tu caso, llevas 8 años, si no me equivoco, aquí, pero no hablas euskera. No lo hablo. ¿Empezaste a aprender euskera? ¿Sí? Sí, lo empecé a aprender, es muy difícil, pero bueno, al final con esfuerzo sí que poquito a poco se va cogiendo, pero el problema que tiene es que cuando dejas de practicarlo pues por tiempo, ya sabes, muchas veces los médicos estamos ocupados mañana, tarde y a veces es muy difícil sacar un tiempo para practicar, pues poco a poco pues lo vas perdiendo, es una pena. ¿Ves la necesidad de hablar este idioma, donde aquí también la gente lo habla? Sí. Sí, ¿Cómo es la presencia del euskera desde tu punto de vista en Osakidetza? Pues yo creo que se está incrementando. Probablemente pues hace bastante tiempo pues no era tan necesario, pero sobre todo ahora pues con todos los traslados que venimos, o sea que estamos ahora mismo acogiendo de Arto Deba, que la gente sí que es su primer idioma es el euskera y luego pues la gente joven cada vez lo habla más, sí que pienso que probablemente sí que sea cada vez más necesario. ¿Y Osakidetza qué clase de ayudas o cómo os intenta ayudar en algo a la hora de aprenderlo? Sí, de hecho, tienes en el Euskaltegi, pues te financia completamente los cursos pues, para que puedas aprender. O sea, en ese sentido no hay ningún problema. La documentación, que sea bilingüe, ¿qué importancia tiene? Hombre, pues es esencial, ¿no? Al final, si estás en un sitio donde pues, el idioma es el euskera, pues lo normal es que estén los dos, esté tanto en español como en euskera, y yo creo que para los pacientes que hablan mejor euskera que castellano, para ellos es mucho más fácil, ¿no? Entender por qué se les hace las pruebas y entender, pues, bueno, ¿no? Cuáles pueden ser las complicaciones, y yo creo que sí que es esencial. ¿Te ha tocado a ti, en tu caso, alguna situación en la que el paciente no te entendía? Sí te entienden, o sea, yo sí que creo que la gente te entiende, pero a veces tiene que hacer un poco más de esfuerzo. Y bueno, a mí la verdad es que da pena, ¿no? Porque muchas veces yo sí que creo que con pequeñas, o sea, sí que al menos con pocas palabras de euskera la gente sobre todo lo agradece, ¿no? Hamabost urte hauetan jarritako hainbat neurri hasi dira bere fruituak ematen. Guzti hori egiaztatzeko nire osasun zentrura gerturatuko gara. Enago gaixorik, baino tripako min baten aitzakiarekin bertaratuko gara. Egunon. Egunon. Zer nahi duzu? Famili medikoarekin txanda nahiko nuke. Bale. Osakidetzaren txartela duzu? Bai, bai. Anabel Arraiza, ezta? Bai. Gaur goizerako nahi duzu? Bai, posible bada. Bai. 11:00 zer moduz? Primeran. Anabel, hemen zure datuetan ez daukagu erregistratuta ahozko lehentasunezko hizkuntza. Nahi duzu euskara ipintzea? Bai, noski. Gaur, 11:00, badakizu, pasionen bukaeran. Bale, mil esker. Aio, nuna izan. Egunon. Nola zu hemen?
Bueno, oso ongi ez nagoelako seinale. Bai, eta zer gertatzen zaizu ba? Beira, orain ongi, baina izaten ditut tripako min izugarrizko batzuk. Eta nolakoa da mina? Ziztadak, min jarraitua, bihotzerre modukoa? Nahiko jarraia, baina, minutu pare bateko kontua edo. Eta noiz izaten da? Bazkaldu eta gero gehien bat. Bazkaldu eta gero, minutu pare bat, horretan naiz ezinean. Eta beherakorik izan duzu? Ez. Eta gora galerik edo jateko gogo gutxi? Hori bai, noiz bai. Eta sukarrik? Ez tare. Ohatilean etzan eta zure sabela miatuko du. Ale, bai, etzan zaitez hor. Beratzeko dute? Bai. Bueno, ea ba. Ongi da, odol analizi batzuk eskatuko ditugu eta emaitzen arabera ikusiko dugu espezialistak ikusi behar zaituen. Primeran. Oso. Egunon. Vale, ireki eskua. Beitu. Ya está. Zapatu hori. Vale. Hori da. Eskerrik asko, bale? Zuri, venga, agur. Kaixo, egunon, Anabel. Egunon. Bueno, urduri orain. Bueno, ikusi dut bidalizula hori kabezerakoak eta ikusi dut daukazula hori minakin zabiltzela eta dituzula analitikak pixka bat alteratuak, ez? Kontatu jazu, zer gertatzen zaizu? Bueno, komentatu nion jaioneri ere bai, hori, tripako minez ibiltzen naizela eta gehien bat bazkal ostean eta horrela, min jarraitu bat, baina orain egia da, arnasterakoan ere, min pixka bat sentitzen dudala. Bai, hola? Gehiago, bai. Arnasak onartzen dizuna mina daukazu? Bai. Bale. Egon naiz pixka bat begira zure analitikak eta zu kontatzen duzunagatik, nik uste dut ekografia bat egin barko genuela. Ze pinta dauka behasun hori agian inflamatuta egongo dela. Bueno, ikusi dugu egindako probak eta hasieran genukan susmoa bete egin da. Daukazu behasun maskuria pareta inflamatua, infekzio puntu batekin eta bertan dituzu harriak. Eta harri horietako batek behasun hodia blokeatu egiten dizu. Orduan, orain ebakuntza bat egin behar dugu behasuna kentzeko eta infekzio hori sendatzeko. Tira, harrera egin didate, famili medikoarekin egon naiz, espezialistanekin ere bai, eta guztia euskeraz egiteko aukera izan dut. Dena den, badakigu beti horrela ez dela izaten, baina neurriak hartzen ari dira. Garaio horietatik ona asko aurreratu egin dela, aurreratu egin dena izan dela beti langileen eta jendearen laguntzari esker. Eta bueno, nire uste bai, markatutako hildoa edo bidea, nik uste dut zuzena dela eta bide horretatik jarraitu beharko genukela. Eskartu behar da, lehenengo plangintzaldetik ona eta lehenago ere langile egin duten ikaragarrizko alegina, langile asko egin duten alegina, Euskara planera erakartzeko, sartzeko, haien euskara gaitasuna hobetuz, euskaldunduz eta planari atxikimendu erakutsiz. Benetan eskertu behar da, egin den esfortzu handi hori. Nik uste horten belaunaldi aldaketak ere ekarri duela, ez? Orduan 20-25 urteko ginenak, guk planarekin batera sartuz joan gara edo hasiz joan gara esango dugu, eta gaztetze horrek ere euskalduntze handi bat ekarri duela. Ikusi dugunez, bigarren Euskara planarekin egitasmo garrantzitsu batzuk abiarazi dira. Lehen hitzak euskaraz esateko protokoloa, profesional eta zerbitzu euskaldunen identifikazioa, pazienteen lehentasunezko hizkuntzaren erregistroa, zerbitzu euskaldunak eskaintzea edo enplegatuek euskaraz lan egiteko egitasmoak eta baliabideak. Baina zeintzuk dira datozen urteetan, Euskara plana erabat garatu eta euskararen erabilerari bultzada nabarmena eman diezaioketen neurri eta erronka nagusiak. Ente oso kontzientzia dute dauela, euskerak balioa dekola, opeatarako, puntuek emotekoan hemen eta hori, baina ez hainbeste
hizkuntza ofizial bat dalako, hemen jentea dauelako bere ama hizkuntza euskera dana, eta nahiago dauena hizkuntza horretan hartatu izatea. Pasilloetatik zoaz ikusten duzu, honek euskaldunak dira, zeuru, baina azten dira gaztelania hitz egiten. Akonplejatuta lez gaude. Orduan, nik uste dut bebai saltu hori eman behar dugula. Langilio eta herritarrak. Eman behar dugula eta euskaraz hitz egin behar dugula. Ze guk pentsatzen duguna, baina askoz euskaldun gehiago dago. Gurea bezalako komunitate batean, hizkuntz komunitate batean, oso zatitua, puskatua eta sakabanatua dan komunitate batean lehentasuna trinkotzea dela. Lehen mailako atentzioan, preferentzia hizkuntza euskara duten pazientei lehen mailako profesional elebiduna esleitzeko, eta gero atentzio espezializatu ematen zaionean, errespetatzeko aukera hori. Nik uste garrantzitsuena lidergoa izan daitekeela. Zuzendariek eta kargu ertainek eta sinestu behar dutela euskara plana ez dela paperrutxa. Sentsibilizazio lan bat egin behar da. Ez dino langileria, baina edo zuzelariak, administrariak, sensibilizazioa erdin mailako arduradunetan egin behar da. Nik uste dut giltzarria direla liderrak, arduradunak. Egia da lehentasunezko unitate askotan arduradunak elebakarra direla, horrek ez du errazten kultura aldaketa, eta hor nik uste dut Osakidetzak belaunaldi barria, arduradun belaunaldi barriari bebai maila bat eskatu behar diola, gehien bat lehen etxitako unitateetan. Lanpostu berriak, jende berria kontratatzeko garaian, bada garaia jende euskalduna kontratatzeko, baina gehientsunak. Esan nahi dut, ezagutza aldetik edo euskararen irakaskuntzak edo ikaskuntzak eman duena Osakidetzan, pitxin bat, oraindik aurrera egingo du, baina gehientsuna eman da dago. Orduan, belaunaldi berrik etorriko dira euskaraz jakingo dute, euskaraz jakin behar dute, hori da. Eta gero orduan da, gero Mikelek esan duna, zuk euskaraz baldin badakizu, gero kontua da, erabilera bultzatu eta lan hizkuntza. Eta hortarako prestakuntza eskaini jendeari. Baina bere lana euskaraz egin dezan. Hori da, ez ezagutza zehatzeko, baizik eta beste pauso hori emateko. Egin behar ditugula esfortzuak trebatzen. Historia klinikoa elebiduna edukitzea. Erakundeak asko landu egin ditu historia kliniko elebiduna sortzen, baina oso zaila da. Non dago zailtasuna? Badaude azpiegitura batzuk oso erraza direnak, laborategiak direnak, hainbeste emaitza horiek zuzenean elebietan jartzen dira. Baina gero jarraipenak, pazienten jarraipen klinikoa idazterakoan, hori zuzenean itzule egin behar da edo euskarara edo erderara, elebietan egoteko. Eta hori ez da hain erraza. Gaur egun informatika asko aurreratu egin du, aurrepen asko egin ditu, eta hortan ari da lantzen nola lortzen duen hori erraztea behintzat. Zeren bestela derrigorrezkoa izan beharko zen elebietan idaztea eta hori ez da erraza. Posible zen lehenengo 3 urteak euskara zitea, Bilbon, Leioan, baina gero jute maldimazian Donostira Bilbara bigarrengo zikloa deitzen da nahitia, ja erderaz egin behar zinun. Eta orduan hori zen aldetetik batzuk zuzenian erderaz aukeratzeko arrazoia, edo dena den lehen euskaraz idazteko joera edo prestakuntza bagendukan, gero galdu iten dezu erraztasun hori. Eta azkenian aldetetik erraztasunak galtzen dezulako eta bestetik ez dakizulako nork jasoko duen txosten hori, bazpa ere erderaz egiten dezu. Erresa dalako eta zeinek jasoko duen ez dakizulako. Orduan beste alderdi bat izan daiteke, kasu honetan Osakidetza eta Unibertsitatea pixka bat elkarlanean joan daitezela. Izan laike aukera bat, gaina komentatu dizut gaur egun bai ari diala bigarrengo zikloan gero eta gai gehiago, asignatura gehiago sartzen euskeraz. Orduan, etorkizunean nik espero karrera osua euskera sinalizatia. Unibertsitaten
plazak perfilatu dituzten bezala. Ikasle kupo bat ezarri dute euskerazko ikasleak 150 inguru izan daitezen. Behar bada, eskumenak eduki ezkeo, bameon formakuntza hizkuntza baten izan dadin, behar bada plaza perfilatu horiek ere lagunduko lukete. Bermatzen, zerbitzu, gehien bat euskaldunak diren zerbitzutan, sartzen dian formakuntzan dauden mediku berriak ere, euskaldiztunak izatea jarraipen bat egon dadin eta zerbitzu hori euskera funtzionatzeko. Guk euskara lan hizkuntza izatea nahi dugu. Eta behar dugu horrek ekarriko lukelako Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle naiz, ikasle euskaldundu horiek inguru erdaldun batean ez galtzea. Hor egin dugun alegin guzti hori ere aprobetxatu beharra daukagu, ez dugu galdu behar, eta horrek lortuko lukena da hizkuntza erabili bat izatea, formula eta sortu ditugun esamolde guzti horiek martxan jartzea, euskaltegietan ikasi duen eta alegin handia egin duen jende guzti horri ere erabiltzeko modu bat ematea, eta gero ondorengo hezkuntzakrako ere inork ez esatea, baina hau arrotza egiten zait, hau urrutiko egiten zait, ez hau egunero erabiltzen den zerbait izan dadila. Ez baldin badugu lan euskaraz egiten, arreta euskaraz ematea oso zaila da. Azkenean egoera eskizofrenikoa bizi ditugu hemen, ez? Ni sartzen ez goizeko 8 guardia pasea erderaz da, nahikoa da profesional batek euskaraz ez jakitea guardia pasea erderaz egiteko, atatze handik, hitz egiten dute diseinarekin euskeraz, gaixoarekin euskeraz, baina historia klinikoa idazten jartzen ez ordenadorean, eta erderaz idatzi behar dut. Eta gero, egoerak ez dauka logika. Behar dugu hor aldaketa eta resistentzia euskaraz emateko oso garrantzitsua da lan euskaraz egin izatea, eta poso dira indikan ez dugu eman, eta hori garrantzitsua. Gurentzat erronka handia, euskalgintza osoaren nik uste dut erronka. Hainbat udalek esan dute, kultura sailburuak esan du, jende guztiak esan du, oso ondo dago euskaraz ikastea, ahozko komunikaziorako tresna izatea, eta hurrengoa bihurtu behar duguna da lan hizkuntza ere. Pauso jakin batzuek eman behar dira euskaraz lan egiten hasteko, adibidez. Nik uste momentu hau oso interesgarria dela eta oso momentu politan gaudela, pauso atzedezinak edo pauso garrantzitsuak emateko euskaraz lan egiten hasteko zerretan. Adibidez, nik uste gaur egun sor daitekela osasun zentro bat, edo intentsibo hauetako kontrol bat, euskaraz lan egingo duena arnasgune gisa. Eta hemendikan euskara planak jasotzen duen bezala, zirkuituak abiatu. Eta zenbait gaixori aukera eman ingresatzen dutenean, baldin badakigu eta Osakidetza poso eman du eta zenbait gaixok esan diote Osakidetzari asistentzia euskaraz nahi dutela, detektatzen dugunean horako gaixo bat ziurtatu jarraituko duen zirkuitu guztia urgentzitatik, ingresatzen duenetik alta arte dena euskaraz egingo duela. Nik uste gaur egun borondate pixka batekin hori egin daitekeela. Euskara normalizatzeko dekretua onartu zenetik, Osakidetzan gero eta handiagoak dira euskararen presentzia eta erabilera. Neurri egoki asko hartu dira eta ahalegin handiak egin dira profesionalen aldetik. Profesional elebidunek argi dute euskarak osasun arretan duen garrantzia. Eta langile ez elebidun asko ere jabetu dira euskarak duen balio erantziaz. Etorkizunean aurrera egiten jarraitzeko, hainbat erronka eta proiektu garrantzitsu identifikatuta daude ere. Osakidetzan, gero eta profesional gehiago daude, herritarrei euskarazko zerbitzua emateko. Paziente eta erabiltzaileak animatu behar dira zerbitzu horiek eskatzera. Sorpresa atseginak hartuko dituzte.